Saioa Galarraga eta Julen Murgiondo. Txaloen mesedez, Bergarako dantzarientzat hemen txeratoz 2022ko irabazleak. Xavier Mendizabal Gipuzkoako dantzarien bizarreko presidentearen eskutik. Garaikurra lehendabizi, unkituta, Izaro. Unkituta, nola ez. Hortxe Garaikurra. Garaikurra. Baina gehiago ere badute. Bai. Gipuzkoako probintziako ongien saikatutako bikotea da, nola ez, Saioa Galarragak eta Julen Murgiondok osatzen dutena, beraz, beste saria ere bai, Telleria Andeak eskainiko diena, Gipuzkoako saria baita ere, Gipuzkoar bikoteen artean ongien saikatu denari noski irabazleak dira hauek. Badute bai, beste saririk ere 800 euro eta beste oroigarri bat kasu honetan segurako udal zinegotzia den Egoitz Apaolazaren eskutik. Hortxe beste oroigarria. Eta irabazle txapela ere behar dute noski, eta txapela, lepokoa eta dantza txapelketako Garaikurra hortxe jarriko zaiena, Izarra, Urdankileta, Segurako alkateak, dantzazatia, jarri dio Saioa Galarragari, eta Juleni txapela jarriko dio. Txapeldunaren txapela eta zapia. Eta Aitor Ruiz de Eginoren eskultura ere bai, hortxe, eskultura ere, bigarren aldiz irabazi dute. Txaloak bai, mesedez, Saioa eta Juleni